Erabili errota herria kanpainaren baitan, udalak 18 urtetik gorako zumaiarrei etxera bidalitako deskontu bonua, eta aurreztu 20 euro zure erosketetan. Deskontu bonuak 20 euroko balioa du, eta erosketaren herena da. Osorik edo zatika erabili daiteke. 5 euroko 4 balek osatzen baitute bonua. Beraz, egin 60 euroko erosketa, eta aurreztu 20 euro deskontu bonuarekin. Edo 15 euroko 4 erosketa egin, eta aurreztu 5 euro erosketa bakoitzean. Ekainaren hasieratik uztailaren 30 bitartean, erosi Zumaiako dendetan. Bonua kanpainara txikitako dendetan soilik erabili daiteke. 165.000 euro bideratuko ditu udalak bonoetara, eta 500.000 euroko inpaktu ekonomiko positiboa aurreikusten da ekintza honekin. Itzuli bizitza kaleari, errota herria gara.